Eta aurrera egin nahi alordizkarrak, Lezkano, ongi mugitu da, mugitu bizkaia Lezkano. Eta barruta, jo. Haze mugimendu politia egin duen hor, Barrura, bi puntu gehiago. Baina bintzaka, ongi alordizkarrak, dele Lezkano hori. Ondo Valentin Cruz, zula bilatu duen, entxe gura. Margaio arena konpotzen ari garela. Eskano, eskubira baloia. Oider, tior, Julen goia, zuloa bilatu, eta barrura jo. Julen da, eta? Ba... Zuloa bilatu gehiago, hobi. Riker Korka zulo abiatu du. Eta laugarren etxegua. Eta... Baila, eta guia pizarrak, Valentin Cruz, ondizio baloia Riker Korkari. Eta ara egon. Barrura jeite. Nano. Aider Mare. Ira orain, zulo abiatu dutela dirudi. Ongi hor ordizarrak, ongi azkeneko pasorik erkortaren txat. Ez zuen laguntzarik eta atzertik iritsi da Lezkano berriz. Eta jokik, gaurkoan marka jorekin dagoeneko. Ikarra horrez nagoetariko bero. Lezkano berriz baloia, elasa, ikren, onge. Horrego afrikarra, zula egin du harri palo, idu harri zuen egin du hartxu. Eta ondo utzi du aloia, no, jere, Imanolek, Bai, laurten, laurten zamatea, eta gostatzen ari zai asko, Ez da gindu, petatu dira barria, gato dira zintela, Bai, aldaketa asko, eta... Eta, bai, hortia, entxe guai! Horretaldeko bi. Oier da ere izan dira. Oier da ere izan dira. Oier da ere izan dira. Nola guztatzen da ere izan dira. Nola guztatzen da ere izan dira. Ondo arrapatu du baloia, hogei atzetik du, baina bizkor da Mikel. Eta entxegua, entxegua. Hora bai, zuzen Mikelek. Aboitza, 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 zeia. Gartu berria, zelaia. Ea, aukera hor, entxegua, eta bai. Bueno, zeia zentako. Matu du berzeros.